Euskaldunen historiaren oroileku berria estreinatu du Anaiartea elkarteak. Senpere eta Azkaine artean dagoen Elbarrun auzoko gune berriak azken 40.000 urteetan Euskal Herriko historiaren giltzarri izan diren 22 data bildu eta ezagutzeko aukera ematen die bertaratuei. Arratsaldeon ikus-entzuleok eta gaur bera belauntziare ezagutu behar dugu. 2025 goiti Ipar Euskal Herritik Estatu Batuetara belauntziz merkantzia eramateko xedea duen proiektua hain zuzen. Eta itsasotik itsasura ere jo behar dugu. Asteburuan jokatu bai da Ipar Euskal Herriko eskolarteko bertsolari txapelketako finala. Xehetasun guztiak ezagutzeko ez galdu gure gaurko saioa. Ongi etorri. Euskaldunen historiaren oroit lekua estreinatu du Senperen Anaiartea elkarteak. Euskal Herriaren historiari loturiko memorialak iraganeko garaipenen eta borroken lekuko izan nahi du. Jende jakin dezaten, hemengo jendeek lehenbiz euskaldunak direla. Gero, unat etortzen direnak, haiek ere jakin dezaten hemen populu bat badela eta bere tretsuak ez direla errespetatuak, hori ere importanta da, eta gero, biharren punto importanta da, nahi bazu irakaskuntzari buruz, eta guk nahi izan dugu nahi balmozu, bizkarrezura eman eskual historiari. Hasi dola 40.000 urte, eta Lizarra Garazin bukatu arte, eta eman dato importantenak, oitabi data importantenak. Mendi erdiko ibilbidearen lekuko izan diren 22 gertakari horiek QR kode baten bidez kontatuak izango dira Euskal Herriko 12 historialarik egindako lanari esker. Estreinatutako oroitgarriaren egilea Iñaki Iriarte Xaratarra da. Hor daukazu ez, bi elementu ez, bi harri handi hor zutik, eta horiek dira bi anaiak ez, azkenean hegoalde iparralde niretako, biak elkartzen direla, besteko, eta daukate horien artean arantza batzu ez, izpi batzu bezala, dela pixkat horien burua babesteko ez. Tarte hori da pixkatu egoitza, anaien arteko egoitza nahi nola pixkat definitu ez, erdigune hori batez ere. Margolaneko zaldia, ondoko belaunaldia, plazara euskaraz jalgia, izan nahi dugun horri egin nahi, diogu omenaldia, oroimenetik senti dezagun, geroaren nostalgia. Ekimen hunkigarri honekin Anaiartea diktadura frankistatik ihes egin zutenei laguntza eskaini zien elkarteak bukatutzat eman du bere ibilbidea. Aski urte eman ditugu, eta bai konten gira hola bukatu. Guretzat ez, baina jendeentzat zerbait utzi bali badugu, ez da gaizki izanen. Bere eginkizunari segida emateko elkarteak lekukoa pasadio udalbiltza elkarteari. Anaiarteko kide historikoek erabaki dute jada beren jarduna memorial honekin amaitzea, eta erabaki zuten udalbiltzari lagatzea, bai elkartea eta bai elkartearen ondasunak, eta orduan udalbiltzatik, udalbiltzak berez erakunde bezala bere bilbide propioa dauka, eta saiatuko gara bermatzen Anaiarteak bere bilbidearekin jarraitzen duela, orain arte moduan eta kide historikoen nahiari jarraituta, memoria historikoa eta horrelako proiektuei bultzada emateko eta pixka garatzen laguntzeko. Iraganetik ikasiz etorkizunari begiratzeko gonbidapena luzatu du elkarteak, eta horretan zalantzari gabe elkarteak utzitako ondarea ezinbestekoa izango da. Baleontziz, balet bidez garraiatutako merkantziak Ipar Euskal Herritik Estatu Batuetara eramatea. Hori da bera baleontziaren helburua. Pierre Balon proiektuko sortzaileetariko batek azaldu duenez, helburua da itsasoko garraioa deskarbonizatzea. Pentsatutako lehen ibilbidean, kontainerrak garraiatzen dituzten itsasontziei alderatuta 80% deskarbonizazioa aurreikusi dute. Sur la propulsion par rapport à un porte-conteneur. Ingurumena babestuz, eraikiko duten lehen itsasbelak 8 bidai egiten ahalko ditu urtero. Helburua da 9 egunero bidaiak programatzea. Pour avoir à peu près un départ tous les 9 jours d'ici 2028. Jakin behar da berotegi efektuak eragiten duen gas isuriketaren 3% irudikatzen duela merkantzien garraioak.
L'avantage d'avoir des points de départ d'autres ports. Lehen abiatzeak iparraldeko portuetatik egingo dira, baina xedea da nazioarte mailan ere beste ibilbideak sortzea bideetan kamioiek sorturiko kutsadura apaltzeko. L'impact environnemental du fret terrestre, c'est-à-dire ces camions qu'on retrouve sur les routes. Finantzazioa lortzeko fasiari eutsi diote proiektuaren bultzatzaileek. 2025ean Vela baleontziaren bidaiei hasiera ematea aurreikusi dute eta beren helburua da 2028erako orotara 5 baleontzi zirkulazioan izatea. ko Sibekoa Lapurdi eta Bersanako eskolaketeko txapelduna Aira Aizpia. Aira Aizpuruak irabazi du bertsolari gazteen txapelgoaren aurtengo finala. Saratarra pozik agertu da egindako lanarekin. Orain untsa gustora eta ustut konta naizela izan den saioa eta nik ere egin den saioarekin, beraz kontent. Irati Alkantarilla bertsolariak dio txapela jantzia Aizpuruari. Irakasle gisa jardun duen gazteak oro har txapelketan izandako maila goraipatu du. Tokatu izan zait parte hartzea eta saioa hasi baino lehen ere kanporaketan ja konturatu nintzen, beste maila bat dagoela kanporaketetatik hasita, badakite gaia irakurtzen, erantzuten, berrimatzen zoragarri, talde giroa ere erakutsi dute eta niretzako kriston finala izan da eta ez da batera albiste txarra. Maila altuaz gain bertsolari gazteen arteko giro bikaina ere nabarmendu dute. Hor, baldugu lagunak gira, borona naia eta egunero ikusten dugu elkar, zinez lagunak gira eta orduan horrek laguntzen du. Hau agian bertsolari bezala erantzungo dizut, baina bertsoak asko aldatzen dira, holtzan gustora baldin bazaude, edo ez baldin bazaude, kide jatorra baldin badituzu, edo ez baldin badituzu, eta nabaritzen da talde bat direla eta individualki kantatu arren taldean kantatzen dute etengabe. Naiz eta ore bat den zueri irakastean, ore handiagoa da zuen gandik ikastea, ore handiagoa da zuen. Airaz gain, Ibai Lekuonak Euskal Herriko eskolarteko finalerako txartela lortu du. Igandean izango dute hitzordua Jurretan bi gazteek. Beho elkartuko gira Euskal Herriko gazteak, ezagunak, lagunak ere, beraz, esperot gaur bezala untxaposoko dela. Nustuz prestatu behar den, justuki da lasai joatea, eta gero etxean bertu eskola eta lasai. Horiek horrela iparraldeko bi bertsolarik parte hartuko dute finalean. Gogoratu behar da, iaz, Irantzui Doate Funosas azpandarrak txapela jantzi zuela finalean. Finalaz gozatzeko bertsolarien lagunak elkarteak autobusak antolatuko ditu. Ikusentzuleok Aira Aizpuruak txapela jantzita bota duen azken bertsoarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Zure hitz eta esanez, leku seguru bat da hau, beti ez da egesa ez, musu bat Irati Ibai, aiz eta aiantzelanez, beste bat urbilekoei, eskertzeko hainitz dudanez, zer dira gure helburuak, zer gogota, zer da amets, bertsoak balio baitu, lotu gaiten ahemanez, bertsoak